Denok dugu gogoan Eisenstein zuzendariaren filma, 1925ko Potemkin korazatua. Flota errusiarreko marinelak matzinatu eta ofiziala itsasora bota ondoren bandera gorria altza zuten. Ontziko iraultza gogoan izan da, rock misil indartsuak jaurtiz aurkeztu zuen bere burua Potemkin musika taldeak. Isilune baten ondoren, makinaria martxan jarri dute berriz ere oñatiarrek. Bueno, 2005an eta lehenengo diskua, ez? Eta ordutik, jo hemen 70 kontzertu. Gero utzi gehen geldiunetxo bat egon zan hor latzen dala eta ez dala, Ikerrek eta Jose Marik latzenen ibilizian aurretik. Eta hori, hasieran 3 hilabeteko proiektu bat zana, azkenean urte eta pikokoa pasau zen, eta egon ginen hor geldi, ez? 2 urte, gaur egun, diskoa eta arte. Momentu horretan, ongaren geldiune horretan, azkenengo urte honetan, sartu bihar izan du Alexis eta Mikel, alde batetik Jose Marik taldea jaelako, eta beste aldetik beste gitarrista sartzeko gogoa daukaulako zuzenean apurtxo batin jargeixo emuteko, ez? Urte hauetako ibilbidean formazioak aldaketak izan ditu, eta taldekide batzuk ontzia utzi eta beste batzuk igo dira tripulazioa osatzera. Horrekarik handianean ikuste, hori ez, Jose Marik jare eta gero, beste 2 partaide sartzea ez, taldean beti da, ez dakit jarronka, baina bai metat surgitekoa eta bai jente horreik familixan berri sartzea mogan, ez? Ez dakit zela esan den. Nik uste danak rodaje oso eruan dauela, eta dukaun problema horreik oso samurken du diala, ez? Oso profesionalak izan dira, bai ensaio asuntuan da bai grabaiteko asuntotan, ez? Ez dakit, guk eukidun ideia esan da, ez? 5 pertsona gara berriz, lehen ginen 4, bat fanda, beste 2 sartu dira, dano gara hasieratik berdinak, ez? Osea, zerotik hasi gara, beste sakiten, bakoitzan guztuak errespetaiten, eta beti be purtxo bat Potemkin kutsu hori mantenduz, ez? Lehenengo diskoko kutsu hori apurtxo bat mantenduz. Oin igual jarrokeroa urten dela disko hau, agian bai, ez? Beste gitarra sartziakin joku diferente asko erabili du. 13 kantu berri bildu dituzte Gauaren zaindaria deituriko lan berrian. Boskoteak sortze prozesua nolakoa izan den kontatu digu. Guk iten dula da lan lokalian, bakoitzak eruaten dago be ideia printzipal bat, eta gero ideia hortatik iten du danon artean lan eta ideia hori jorratu, eta gutxinaka kantuak urteten dira. Letrak iteko orduan ez gara oso trebiak, eta eskatu du laguntza 2 laguneri eta inozko 3 kantu, bata izan da Xabi Elorza, dala Golpe Estadoko abeslaria, eta beste bat izan da Gorka Lazkanok inozkula 2 kantu. Zixakera askotara hileke, ez? Bai poeta eta metaforak erabiliz, o literalmente gauzak mozura esanez, ez? Potemkinen gauza asko dauz, bai mozura esandako gauzak, eta bai poesiakoak. Poesiakoak agian ez dakit jente askori gustau algo xakon, baina hortan bentzet saiatu iten gara, ez? Bai, Banoa, bidai hau astera doa. Zu, alzatoz? Ez ara inoiz damutuko. Horrela zabaltzen dute diskoa, mugak apurtzeko gonbitea eginez. Mugak batipat nik uste zuzenean joteko gogoa daku, eta nik uste muga horreik dela zuzenean jo, ez? Osea, bai, oin sala eta neguan iten dian gauza nego, bai gaztetxe eta saletan, eta gero udan batipat, ez? Uste dela gure erronka nagusixena, ez? Udan herriko jaixetan jo, eta ez dakit, azkenean gure mugak dira estenatokiak, ez? Estenatokian jo, nik uste hori dela. Gaua eta iluntasunean murgildu dira, Gauaren zaindariak bihurtuz. Iluntasun tokero emutxa olako diskuari, ez? Lengua zan igual apurtxo bat punrokero bat, eta oin apurtxo bat toke bat iluna, ez? Bai tempo aldetik eta grabeda aldetik, soinu aldetik, ez? Horrekin erabili duen Gauaren joku hori, eta gero Gauaren zaindariak edo titulu emutexaban izen honek, nik uste musika erabiltzen dulako jente horreri zerbait emuteko edo adierazteko, ez zaintzeko, ez? Bai, zerbait adieraz. Nik uste gaua gure bizitzako parte importanteenetako dela, ez? Bai, azte bukaretan eta, batzutan aztian ziarru bai. Baina nik uste ostiral da zapatu gauak oso
oso importantien dela rockero batentako, edo musika egiten duen. Bai, gu atzenean kontzertua gabetan egiten du, ez? Eta gu faten gara kontzertua jotera gabetan, eta es nuestro hábitat natural, ez? Esaten dana. Lehengo diskan oso esperientzia hona auki geben, bai bomberokin eta bai txapekin, eta beti eskerrak misako labe bixairi, bomberen jente asko dago, baina nik uste oso importantia esan dela hori, ez, gurekin eki dagoen tratua. Eta bigarren disko honetan pentsatzen du, baraja hogeen gauza asko eta posibilidade asko, baina aurreko esperientzia zela hain onuragarrixa hain ona esan zen guretzat, berrizko du bai txaperena eta bai bomberera, ez. Ez dakit oso tratu hona dako gurekin, ez dakit familia, guretako esan duen moduan, bomberenea da gure bigarren etxia, ez. Eta oin, gero eta gehiago. Hirugarren bat iten nik uste, oin arte moduan urtetemadia gauzak, horra jokula. Urrian grauen azkenengo diska hau, eta horixe, esan zen hilabete eta, ez dakit, 6 aste edo la esan zian grabatzeko, eta barkatu. 2 aste grabatzeko eta beste 3 edo 4 nahazteko. Hurrengo geldialdia Oholtza gainean izango da. Izan ere, irrikitan daude Oholtza gainean euren lana aurkezteko. Potemkin zuzeneko talde bat da, eta diskua hor dau, baina atzenean diskua da promozioa iteko erramenta bat, eta gu biuna da zuzenekuak ikia, eta animatzen du hemendik jenteana etorteko gure ikustera. Bat gaina gehiago gara esten nahi nik uste, injarra badako, lehen beha Josemarekin kriston injarrokan, baina beste bi zoro sartu diagora eta kristonin, bestakin, nik beste aldetik ez dut ikusi, bideotan ikusi dut eta nik uste jenteari gustaiteko gauza bada. Gauza berezi bada, ez dakit, guk dana jaten du bertan, guk disfrutatzen bu, genial, jenteakin konektatzen bu, perfecto, ez? Nik uste hori dala importantiana, guk ondo pasetia eta musika guk hortako erabiltzen du ondo pasetiko, nik uste. Bigarren lanerako autoekoizpenaren bidea hartu dute. Dena euren kontrolpean eukin ahal izateko. Ekoizpen bide hau erabili dula, mazkena da, lehen ikusi geben disketxeakin eta hauen asuntua, ez? Aurrekoa oiukakin atara geben, eta oin ikusi du gu izan garela posible disko bat atarateko. 4 telefono eta 5 lagun eukitza, nik uste azkenian, ez dakit lan bat beste lan bat da, promozioa eta moan, diska grabetja moan beste bat esango zen diska bat ateratia, ez? Ikusi geben posible zala eta gu kapasa ginela, aurrera. Euki esperientzia, baina isa zen bat eukitza moan, ez? Nik uste dala, zuk inozu dana kotzu, diseinua zuk inozu, zuk elegi duzu, gauza politu bat, ez? Bizitzako gauza kontatzeko nahi, jo bai eta kontatzeko. Martxoak 13an, hemen izango gara Bilbon, 7 katu gaztetxean, Potemkin zuentzat.